Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorri saio berri honetara, irailaren 7ko saioa. Osteguna da eta ostegunero egiten dugun moduan parlamentuan izan gara parlamentariei galdezka. Zeri buruz? Astero gai ezberdin bat aukeratzen dugu, gaurkotasun gai bat edota pilpilean dagoen mintzagai bat, eta aste honetan adibidez, urriaren 27an hemendik hilabete batera Iruñean ospatuko den manifestazioari buruz galdetu diegu. Zer nolako manifestazioa izango da? Nafarroa osoan euskara ofiziala bihurtzea eskatzen duen agerraldia izango da, kontseiluak deituta, eta esan bezala gero ikusiko dugu zein den alderdien iritzia. Ondoren bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Kanfas erakundetik Maite Arizaleta etorriko da, urriaren 7an ospatuko den hemen Nafarroan ere, lasterketa solidarioari buruz hitz egiteko. Eta ondoren, zinema kontuak. Aste honetan zinemaldia ospatzen ari da Donostian, eta zinemaldian ikusgai dagoen pelikula bati buruz hitz egingo dugu gure gaurko gonbidatuarekin. Oreina filmari buruz ari naiz, Patxi Bizkarret etorriko da aktorea aski ezaguna, eta esan bezala filmaren edo proiektu berri honen aurkezpena egingo digu hemen gure programa honetan. Has gaitezen beraz. Hemeretzigarren mendean hasiko gara. 1851ean Maria Kristina Borboikoa tronuan ipintzeko asmoz, Iruña hirian Leopoldo O'Donnell generalak Baldomero Espartero politikariaren aurkako mugimendu bat hasi zuen. Mende bat egingo dugu salto, 20garren mendera alegia 1988garren urtean Estatu Batuetan interneteko Google bilatzailea funtzionamenduan jarri zen eta. Zer moduz? Hauek dira irailaren 27ko titularrak. Instalazio fotovoltaiko berriekin autokontsumoa ahalbideratu da lehendabiziko aldiz Txandreako liburutegian, Doña Mayor eskolan eta Beñart Etxepare ikastetxean. Iruñeko udaltzaingoak herritarrengana hurbiltzeko aplikazio bat jarri du abian. Berrikuntza honek bide emango die izapide eta kudeaketa edo gestioak errazago egiteko. Auzo eztabaida guneen programaren eta partaidetzako online tresna berriaren aurkezpena egin da. Berriozarko natureskolak hegaztiak ezagutzeko ikastaro bat antolatu du euskeraz. Nafarroako enpresentzat 12 milioi euro eskainiko dira ikerkuntza gehi garapen arloko proiektuetarako. Gobernuak 2019garren urterako deialdirako gastua baimendu du. Aurtengo edizioan 158 proiektuk lortu dute laguntza, guztira 11 milioi euro. Nafarroako ibaietako arrantzaren egoera aztertzeko 5 topaketa antolatu dira. Lehena urriaren 3an asteazkenarekin Lizarran. Hurrengo hitzorduak Bertizen, Irunberrin, Tuteran eta Iruñean izango dira. Ea zenolako egunkarietako azalak ditugu gaurkoan. Hasiko gara Diario de Navarra egunkariarekin. Lerroburu nagusian hurrengoa paratu dute. Gobernuak indarrean dagoen pentsio sistema soilik 10 urte gehiago bideragarri dela onartzen du. Azaleko argazkian Nafarroako Unibertsitateko zenbait ikasle erakunde solidario ezberdinetako kideekin ikusi daitezke.
Azpian izenburu hau dago. Unibertsitatea ONG-en harrobia. Diario de Navarratik, Diario de Noticiasera pasako gara. Lerroburu nagusian, kalean egindako protestek alderdiek pentsionen igoera kontsumorako prezioen indizearekin lotzea lortzen du. Azaleko argazkian frankismoaren testuinguruan gauzatutako fusilamenduen bi lekuko ageri dira. Beraien hitzek osatzen dute izenburua. Fusilatzen zituzten eta hemen lurperatzen zituzten. Gara egunkarian hau daukagu. Lerroburu hau nabarmentzen da. Auzitegi konstituzionalak 7 euskal gazteen bidegabeko espetxeratzea onartzen du. Azaleko irudiak Maget Beugou gazte afrikarraren erailketari egiten dio erreferentzia. Matxismoaren biktima izan zen. Azpian titular hau dago. Magetek salaketa bat jarri zuen eta laguntza eskatu zuen. Bukatzeko goazen hedabide euskaldunekin. Lehendabizi berria egunkaria. Azaleko argazki nagusian Maget Beugoren erailketa dela eta Bilbon gertatutakoa egindako horren kontrako manifestazioa ageri da. Haserreak kalea hartu du izenburupean. Horren alboan eskuinean lerroburu nagusia ageri da. Pentsioak igotzea adostu dute Toledoko itunean, KPI-an oinarrituta. Bekaldean ezkerrera bueltatuz beste albiste bat. Lehen espetxealdi iraunkorra ezarri dute, Alizia umea hil zuenari. Eta alboan zutabetxo bat daukagu. Eusko ikaskuntzak ados jartzeko aukera ikusi du erabakitzeko eskubideari dagokionez. Horren azpian, Sarrion handia 12 ikuspuntutatik islatu dute gure oroitzapenak filmean. Oraindik berago, Peio Etxeberria Intxarten baiko kide honen esaldi bat, funtsezko adostasun bat badugu, baina taktikaz dugu desadostasuna. Amaitzeko iskinean, ilegaltzat jo dute Auzitegi Nazionalak 7 gazte kartzelatu izana. Iruin herrira bueltatuko gara, amaitzeko Euskal Herria Irratiko web orriarekin. Goian ezkerrean Txaro Buñuelen esaldi bat. 112ko edo bat-biko profesionalen lana zalantzan jarri da inolako oinarririk gabe. Ondoan eskuinean Belateko portuan istripua. Beherago ezkerrean SOS Nafarroak bere lana profesional azkar eta eraginkor bete zuen Kasedako gertaeretan ere. Eta bukatzeko eskuinean Berriozarko Natur Eskolak hegaztiak ezagutzeko ikastaro bat antolatu du euskeraz. Agendarekin joango gara orain. Gaur eta igandera arte Nafarroako artxibategi nagusian La Gloriosa iraultzaren 125. urteurrena dela eta gaiaren inguruko erakusketa bat eskainiko da. Sarrera librea da. Era berean, igande honetan Santa Maria katedrala hobe ezagutzeko bisita gidatu ezberdinak eskainiko dira 3 orduetan. Lehendabizikoa goizeko 10etan, gero beste bat 11etan eta amaitzeko eguerdiko 12etan azkenengoa. Doakoa da, baina inskribatu beharra dago aldez aurretik. Informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke, Iruñeko udalaren webgunean alegia. Bestalde, gaur eta urriaren 7 arte Gaztelu plazan Iruña hirian Antzinako eta bigarren eskuko liburuaren 38. azoka ospatuko da. Goizetan eta arratsaldetan. Gaur arratsaldeko 7etan El Corte Inglesen kulturaretoan liburu aurkezpen bat gazteleraz. Think Punk, sarrera libre. Ordu erdi geroago gaur arratsaldeko 7:30etan Zibikanen Iruñean beste liburu baten aurkezpen bat eta baita gazteleraz ere. La autonomía de Navarra, historia, identidad y autogobierno. Amaitzeko arratsaldeko 8etan gaur Nafarroako Filmotekan proiekzioa El fantasma de la ópera. Sarrerak 5 euro balio du eta nak jaialdiaren baitan antolatu den ekintza da. Musika elektronikoa filma proiektatzen den bitartean entzungo da.
Gaur eguraldi eguzkitsua, arratsaldean bero laino batzukin. Hego haizea ibiliko da, orduak pasala indarra galdu egingo du eta aldakor geratuko da. Temperatura maximoak nahiko igoko dira. Ostiralean eguzkitsu egongo da, arratsalde gau partean goi laino batzukin. Arratsaldean, ipar-ekialdeko haizea ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez, maximoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Iruñerriko albisteekin aurrera egingo dugu. Hasteko Noainherrira joango gara, edo zonaldera hobe esan da. Urriaren 4ako paper birtziklatuekin ontziak egiteko lantegi edo tailer bat prestatu eginda. Arratsaldeko 5:30 izango da Lorenea udal espazioan eta doakoa da. Hori bai, inskribatu beharra dago aldez aurretik 948 telefonora deituz. Eta Noainekin bukatzeko bi berri ditugu. Urriaren 5ean eta 6ean txakurrei amorruaren kontrako txertoa jartzeko hitzordua izango da Elortzibarren. Mikrotxipa ere jarriko zaie. Derrigorrezkoa da izan ere 4 hilabetetik gorako animalientzat. Eta Noainetik Oltzako zendeara pasako gara. Oltzako zendean hau daukagu. Udalak bekak edo diru laguntzak eskintzen ditu eskolako jantokian parte hartzea laguntzeko. Eskaerak igande hau arte aurkeztu daitezke. Asteburuari dagokionez gainera, larunbatean San Juan Eliza hobe ezagutzeko aukera izango da bisita gidatu batekin. Europako ondarearen jardunaldien baitan prestatu edo antolatu da ekitaldi hau eta arratsaldeko 6:30 gauzatuko da. Baina hori baino lehen, ostiralean bihar irailaren 28erako ohar bat daukagu. Ororbiako osasun etxea itxiko da Orkoiengo patroiaren jaia dela eta. Larrialdiei 112 telefonoaren bidez arreta eskainiko zaie. Amaitzeko Iruñeko berriak, Nafar hiriburuko albisteak. Udalak gehiegizko pisua duten emakumeei zuzendutako ariketa programa bat prestatu du. Urria eta azaroa bitarte gauzatuko da astero 2 ordu. 40 urtetik gorakoentzat da hori bai eta 010 telefonora deituz inskribatu daitezke. Honetaz gain eta baita emakumezkoentzat direnentzat ere, urriaren 3an serializadas reincidentes deritzon ikastaroa hasiko da. Kurtsoak emakumezkoen historia eta gaur egungo egoera edo errealitatea aztertzen du telebistako telesaien bidez. Oraindik toki libreak daude eta matrikula pamplona.es weborria edo webgunearen bidez gauzatu daiteke edota 010 telefonora deituz. Bestalde, Iruñeko udalak diru laguntzak eskaintzen ditu 2017-2018ko denboraldian kirola egiten ibili diren zaleentzat. 128.000 euro banatuko dira eta irabazi asmorik gabeko elkarteek, klubek edota entitateek urriaren 17 arte eskakizunak aurkeztu ahalko dituzte. Iruñarekin jarraituz, hiriko operadore energetikoa sortu egin da. Honi esker, udalak egunera berriztagarria den energia ekoiztea eta komerzializatzea edo merkaturatzea ahal izango da. Orain baitik betidanik eskatu izan dugu Nafarroa osoan euskara ofiziala izatea, besteak beste lehenengo eta bigarren mailako hiritarrik ez egoteko, guztiok eskubide berberak izateko eta batez ere planifikazio egoki baten bidez molda dezakegulako azken urtetako hizkuntz politikak eman ez diren beharrei aurre egiteko.
Alde hortatik, guk uste dugu ez dela zertan konfrontazio bat bilatu behar, baizik eta beti positiboki bai administraziora jotzeko eskubidea, hezkuntza mailan nola euskaraz bizi ahal izateko esparru guztietan beharrezkoa dela bestelako politikak, bestelako baliabide ekonomikoak, eta horrek asko lagunduko luke guztioi aukera berberak eskaini ahal izateko. Eskakizuna kontseiluak egin du, baina noski hori da orain dela urte asko euskalgintza osoak egin duen eskakizuna. Alegia euskararen legea sortu zenetik bertatik bizi-biziri dagoen eskakizun bat, eta guri oso egoki eta zuzena iruditzen zaigu. Uste dugu euskararentzat beharrezkoa dela, eta zuzen ere horregatik guk ere beti gure eskakizun artean sartu dugu. Orduan ez da gauza berri bat, eta noski pentsatzen du momentua dela aspaldiko eskakizun horrek ere bidea egin dezan. Orain arte daukagun legeak egin izan duena da herriberan eta zonalde edo eremu ex-euskaldunean euskeraz ikasteko aukerarik ez ematea. 2015 urtera arte ez zuten hezkuntzara euskeraz ikasteko aukerarik. Horrek suposatu izan du bai lan aukerak murriztu izana, bai euskera bestelako modu batez bizitzeko eskubidea. Guk uste dugu hori irauli beharko litzatekeela, eta batez ere han nun orain arte ez duten euskeraz bizitzeko aukerarik izan, aurrerantzean aukera hori eskaintzea administrazio publikotik. Ondorio nagusia izan da lege horrek orain dela 30 urte pasa, jarri zuela esi bat, euskararen bilakabidea edo normalizazioak gelditzeko esi bat, eta hori izan da nagusiki ondorio, eta noski urakenduko balitz, emaitzari izango litzateke, euskarak bere garapenerako izan duen esi handi hori kentzea. Orrun, lege horrek berak eta zonifikazioak eta jarritako esi horrek galerazi dio euskarari bere garapen normal bat. Ez da hori bakarrik euskararen onura ekarri dezakena, baina hor traba handi bat jartzeak noski bere martxak gelditu du, eta segurazki euskarak egin beharko lukeen bidea atzeratu du hainbat urtez. Ez da horren aukera txiki batzuk eman dituela ere egia da, baina beste aukera asko ere zapuztu eta moztu dituela ere bai. Beraz, uste dugu hori kendu barreko esi hori dela, eta kentzeak ekarriko luke gutxinez ate bat irigitzea, bai administrazioan eta bai beste atal batzutan ere, euskarak aurrera egiteko. Ate hori gero, gurutzatu dimarko litzateke noski, baina gutxienez gaur egun jartzen dizkutenen beste traba eta oztopo desagertuko lirateke, eta behar bada euskararen alde egiten ari den ahalegin horrek zenbait espaziotan administrazioan bereziki aurkituko luke bide zabalagoa aurrera egiteko. Dakizuen bezala, UPN eta PP ez dira batzordera etortzen ere, orduan ezin dute adituek adierazten ari dituzten gauza guztiak entzun, jarraituko dute betiko jarrera hortan, euskera arma politikotzat erabiltzen, gizartea banatzeko eta ez batzeko. Oraindik badago asko egiteke, laukotearen baitan ere ez dago adostasunik, hasteko akordio programatikoa negoziatzen ari ginenean izquierda eskerrak ez zuelako ofizialtasuna ikusten, Podemos aldugutik bere gunean babestu egiten genuen eta gure programa genuen arren, orain badirudi ofizial alderdiak iritziz aldatu egin duela, eta programan ofizialtasuna eskatzen den arren, esatu dute ez dela noiz egin behar esaten. Hori inkongruentzia bada, azken finean alde batetik programa politikoak 4 urterako direlako, eta ordun konpromezu horiek bete behar direlako, ordun orain baitik babestuko dugu aukera ematekotan ofizialtasuna babestea eta legea aldatzea legegintza honetan, zeren gero ez dakigu ze indarko relazioak emango diren, aukera emango den eta gehiengoa izango den ala ez. Adituek esan duten bezala ofizialtasunak ez dago planifikazio baten kontra, zentzu horretan, horrek esan nahi du, ofizialtasuna eskaintzea, ez duela zertan esan nahi, neurri ezberdinak ezin diren hartu lurralde edo eremu ezberdinetan hauei moldatuz. Beraz, posible da, egin daiteke eta egin beharko genuke.
Bueno, batzordeak bukatu zuen bere lehendabiziko fasea izan zen adituekin lan saio batzuk egitea, bigarren fasean da orain, eta momentu honetan eragileak etortzen ari dira parlamentura, hori ere laster bukatuko da, eta bigarren fase horretan noski ezagutu ditugu eta ezagutuko ditugu eragileekin dako ekarpenak eta haien ikuspegia eta ikuspuntua ez da. Hori bukatuta, etorriko litzateke hirugarren fasea, alegia parlamentuko taldeek gure artean hitz egin beharko nuke ikusteko gauza garen Euskararen lege berri hori adosteko. Hori da momentua, hor bakoitzak jarri beharko ditu bere hasierako planteamenduak zein diren, eta horri ikusi beharko du, benetan badagoen elkartzeko toki bat. Bereziki, lauko osatzen dugu, lau indarren artean beste hiruek adierazi dute, oso garbi ez dutela inongo interesik honekin, ez dutela deus mugitu nahi. Horren momentu honetan ikusi beharko dugu, gu lauok, bakoitza dauzkan planteamenduetatik gauza garen zerbaitera iristeko. Horren hori da momentua, eta gure ikuspegiti behintzat, beti ere oinarrizko planteamendu horrekin ez da Euskarak Nafarroan ofiziala izan behar du lurralde osoan, aber hori adosteko modua daukagun, eta badakigu ez dela batere erresa, baina gutxienez gure aldetik guk ahalegin osoa jarri behar dugu urratxo horiek emateko, eta aukeraren bat balego hortar iristeko, gure aldetik behintzat ezageldituko ahalegin osoa egin gabe. Joan den astean, esan genuen, nahi genuela Nafarroako parlamentuan ikerketa batzordea eratu, monarkiaren ustelkeriak edo ustezko ustelkeriak ikertzeko. Oraindik ere, badugu denbora, hori aurrera atera izateko, kongresuan blokeatuta dagoen heinean, baino ez eta kongresuan blokeatuta egon, uste dugu hemen egiteko aukera dagoen heinean egin beharko genukela. Zergatik, badelako 78. urteko erregimena kolokan jartzeko bide bat, gainera hemen laukotearen baitan gehiengo hori beharrezkoa den heinean badugulako, PSN-ren botoa behar gabe, eta hortan bagara estatu mailan lurralde bakarra egin dezakena, beraz ardura politiko hori izan badugu, eta gainera inviolabilitatearen kontu hori erregea ezin duela zertan epaitegiaren aurrean erantzunkizunik, guk uste dugu inviolabilitate hori privilegio bat dela konstituzioa berak esartzen duena, baino gorteen aurrean konstituzioa errespetatuko duen erregea zin egin duenarentzat, eta ematen da kasua aurreko erregea, Juan Carlos lehenengoa, ez zuela konstituzio hau onartu, mugimendu nazionalaren eta Frankoren izenean hartu zuen kargu, eta badugula tribunal konstituzionalera joateko aukera hori defendatzearen eta errege zilegia ez delaren defentsa egiteko. Orduan, guk uste dugu beti aukerak hemen eta orain ematen direnean probestu behar direla, ardura politiko hori badugula, eta ez dela esaten ari den moduan okurrentzia bat, baizik eta konpromesu politiko bat, Nafarroako parlamentutik gure erakundeak ere defendatzeko eta berdintasunez beste erakundeei begiratzeko. Orduan, jarraituko dugu bertan, laukotearen beste alderdiei eskatzeko, hau aurrera atera dadila. Egunotan ezagutu da ez da, Euskaraldia izeneko ekimen horrek egin du aurkezpen bat eta zita izen ematea, eta uste dut bereziki ekimen aipagarria eta azpimarragarria dela, hain zuzen ere lortu dulako alde batetik instituzioak, eta kasu honetan bai parlamentoa eta bai gobernua, eta beste alde batetik ere gizarte mugimendua eta gizarte eragileak bat egitea ekimen indartsu batean, kasu honetan Euskararen aldeko ekimen indartsu batean. Lehen urtean gaia onera etorri zenean parlamentura, aurrekontuen eztabaidan hain zuzen ere, erabaki zen laguntza eman behar zitzaiola, eta horri esker eta bereziki gizarte ekimenak egin duen lanari esker, abiatu da, eta pentsatzen dugu izango dela ekitaldi edo ekimen esanguratsu bat, eta hemendik ere politiko osoa eman beharko zaiola, eman izan zaio lehenago ere bai, eta ekonomiko ere bai noski, eta horrek bakarri ezala noski euskaldunen aktibazio bat, eta hemen bertan ere ekimen hori bera, nahiz eta modu xume batean, parlamentuan bertan ere martxan jarri dezakegun.